Arraunkada bakoitzak helmugara hurbiltzen zaitu, baita zure helmugara ere. San Miguel Liga. Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gaur Kantabriatik Astillerora etorri gara eta San Miguel Ligari dagokion bigarren jardunaldia dugu. Atzo Zierbenako uretan Hondarribiak lortu zuen garaipena, gaur oso ezberdina izango da estropada. Erlojupeko leia eta lan asko egin beharko dute arraunlariek gogor hauetan. Ibon Gaztañazpi gure aditua agurtuko dugu. Eguerdion, Ibon. Egunon, Mikel. Bueno, zer diozu, gaurko lehiari begira, goiti bera aldatzen da jokoa, egia zan arraunlarientzat gaurkoa oso teste latza izango da. Alaxe da, arraunlarientzat eta baita entrenatzaileentzat ere, astebukara berdinean estropada izango dutelako. Itsasoan eta Erlojupekoan guztiz bestelako estropada, eurintza horrelakoa atera du, eta arraunlari handi batek esaten zuen bezala, Angel Odriozolak esaten zuen bezala gaur, tira bezalanik ez dute izango arraunlariek. Bai, baina lan gogorra, lan desente alde hortatik inolako zalantzarik gabe. Eta azken beroketak egiten ditugu arraunlari guztiak, eta delegatuak ere erne izango dira, eta haien inguruan dugu Sara Gandara lankidea. Egunon zuri ere, Sara, zer diozu, zer moduz ditugu ordezkariak aurrera? Ba, hementxe gaude beti bezala ordezkarien gune honetan. Badakizue, estropadan zeharreko euren iritziak seuen ganatuko ditugula. Gaurko giroari dagokionez eta ondo ikusten ari zareten bezala, euriak ez digo tregoarik eman, bazirudien pixkatzo batean eten egin bertzuela, baina berriro ari du euriak, eta onmestez, estropada nahiko gorra izango dute gaur arraunlariek. Esan bezala, San Miguel Ligako bigarren proba gaur, hemen Astilleron, Erlojupekoa. Euria bai eta termometroa ere, kapritxoz esango dizuet, momentu honetan 17 gradu inguruan izango dugula, etorri garenean 13. Beraz, ez dago gaur hondartza girorik hemen, ez da gutxiagorik ere. Euria eta esan bezala, ez da uztailaren hasierari dagokionez egune oso aproposa, baina hau da naturak eman diguna gaurkoari begira. Sailkapen nagusian Hondarribiak 12 puntu eta lidertza atzo, Tiran, Kaiku eta San Juan gero, hauek orezko txandan izango dira gaur, erdiko txandan, bigarren txandan Urdaibai, San Pedro, Zumaia eta Astillero, etxeko trainerua, eta bere lanean izango ditugu atzo, azken lautokitan zelkatutako arraun elkartetako ordezkariak, Pedreña, Castro, Portugalete eta Zierbena. Atzoko azkena gaur lehenengoa izango da lanari ekiterako garaian. Patroien zelkapenean gogoratu, Amunarrizek atzo, 3 puntuak bildu zituela eta lidertzan dela, hortxe da, eta atzetik Kaikuko Garmak 2 puntu eta Galiziako Tirango David Alvarezek puntutxo bat. Zelkapenak horrela, eta lanari ekiteko pronto denak, aipatu behar da, itsasbera bederatziak 2 minutu gutxiagotan izan dela, itsasgora 3:20 eta txanda batetik bestera ere izango da aldaketa. Eta orain arrauna gora, izan ere gaur Astilleroko herriak omenaldia eskaini nahi izan dio Manolo Preciado Senari, futbol entrenatzailea, garai batean jokalari ere bai, eta badakizue bihotzekoa jota hiltzena. Eta guk ere bat egingo dugu omenaldi honekin. Arraunak era, toletetan sartu eta lanerako pronto berriro. Eta hasteko Zierbena izango dugu. Ez da txartuko duena Erlojupeko lanari ekingo diona, minutu bateko tartean gero, traineruak izango ditugu, Portugalete, Castro eta Pedreña. Lau hauek izango dira lehenengo txandan, eta argi dago badutela bai hemen lana eta kezka pilo bat ere bai gaurkoari begira. Eta labur protagonista bat ekarriko dugu pantailetara, hain zuzen Castroko prestatzaile berria Jose Antonio Cuero. Una regatadura con un poquito de agua
parece que no hay viento y que no va a haber arriba, entonces tendremos un poquito menos de agua que las otras tandas. El objetivo, pues luchar por nuestra tanda y luego esperar que no suba muy rápido la marea, que parece que sí. Bueno, duro, ayer estuvo muy justito, Portu es una gran trainera, Pedreña no te cuento, llevamos una pelea ahí todo el verano y va a ser duro, no sé. Yo espero que mi equipo esté contento con lo que haga, que ellos rindan y si rendimos, bueno, el resultado pues será el que tenga que ser. Hor da beraz, Jose Antonio Kuerok esandakoa, eta minutu bat barru hasiko da leia. Gogoratu lehenengo Zierbena atzoko azken zelkatua, gero Portugalete, jarraian Castro, eta txanda honetan lanari ekiten azkena Pedreña izango da. Hortxe, harreta handiz, haizeak ez du ez fundamentu handirik, bat erez. Ze aldaketa atzoko egunetik gaurkora, Ibon? Gaur eragina gehiago izango du Mikel Kuerok aipatu duenak. Ura gora doa eta printzipioz ez, lehenbiziko txanda honetako ontziek ur gutxiago izango dute eta ur mehetan arraun egin beharko dute. Hori da. Más estribor. Carpintero, azken aginduak ematen eta azken segundotan sartua gara. Erne. Eta uretako epainak astindu du. Bandera. Azida lanean beraz Zierbena. Hor dira. Patxi frantzesek prestatutako mutilak. Gaur 3 aldaketa egin ditu. Entrenatzaile donostiarak Jose Emilio San Juan sartu du istriborren hanketik, Jorge Bouza ere bai, eta Ababorren Álvaro Gallegorentzat bada hor aukera. Aldaketak neurrian, egia esan kupoa direla eta ez direla, arrobiko mutilekin eta muga handiak dituzte, eta argi dago, asteburu honetan bi aldiz azken tokian amaitzea oso keskagarria izango litzatekeela eta hori txaiestea da zalantzarik gabe Zierbenakoen helburua. Halaxe da, atzoko estropadarekin, egindako lanarekin konforme samar geratu ziren, baina ziabogoetan eta arazoren bat izan hementzuten, 3 ziabogetan eta ea gaurkoan hori konpontzen duten. Eta hor doa jarrilera. Oxian Olaskoagak prestatutako kuadrilla. Patroilanetan gaur Xavier Rodríguez, Lur Uribarren ordezkoen tostan utzi du Aitzberrok, eta atxedena baita ere bera nahiarentzat, Aitor Olaskoagarentzat, Berzaitzazkoe, aurtengo fitxaketa sartu da, eta aipagarria baita ere Ababorren espaldan, Urko Redondo dugula lanean, eta berarentzat ere aurten estreineko lehia dugu, atzo kanpoan izan baitzen. Eta Aizperrok konfiantza handia erakusten du aurrekalariarekin, urko bezalako aurrekari bat espaldan jarrita, zan nahi Iban Makonekin, ziabogetarako eta konfiantza handia duela. Portugalete, eta irterarako pronto, Castro, hor da la marinera, eta badoaz, patroilanetan gaurko honetan, Bikuña eta 4 aldaketa guztira, Jose Antonio Kuerok erabakitakoak, kanpoan utzi ditu Peña, Lujanbiorekin batera, Daniel González ere bai eta Fran Blanco, barruan Carlos Daza Patiño, veteranoa, eta beste bandan, Ababorren Martin Folgada, hankeko lanetan eta Bileia ere sartu du, eta aipagarria ontzi erdian Patiñotarrak hortxe ditugula, Carlos eta Pedro Ibon. Halaxe da, veteranoak, azkeneko 80ko hamarkadan biak arraunean ziren. Carlos Patiño uste dut 3 urte egin dituela, arraunik ikutu gabe, eta tartean gora bera desente izan ditu. Ospitalean ere egunaldi luze zamarra egina da, eta hor daukagu Patiño historikoa. Bueno, eta hemen Pedreña. Hasi dira beraz, 4 traineruak. Hor da Pedreña. Borja Gómez patroilanetan. Prestatzailea Mauricio Monteserin gaur kanpoan. Bere tokia utzi dio David Bediari. Hori Ababorreko bandari dagokionez eta Istriborren Kano sartu da gaurko honetan.
Gabi Bediaren tokia. Beraz, bi aldaketa. Eta ikusiko dugu Pedreñak nolako maila ematen duen gaurko egunari dagokionez. Atzo nik uste ez zirela aritu mailarik txukunenean, Ibon. Nik uste du gogorra litzatekeela Pedreñarentzat lehenbiziko asteburua bukatu eta lehenbiziko txanda horretan ikustea. Eta gaurkoan arreta piztu dit kanpoan geratu diren bi mutilak, batetik Monteserin, treneruko arraunlaririk indartsuena, eta gero Gabi Bedia urteko fitxaketa garrantzitsuenetako bat. Etxeko arraunlari klasiko bat. Iaz Castro naritu zen, hankeko estribor lanetan, eta bueno, atzo kontra enketi zen. Bueno, hementxe da Zierbena. Hauentzat lanean hasi diren eskerostik 4 minutu eta 20 segundo orain. Hemen dira. Asmatu behar dute gaur, Ziaboga garai hortan, Ibon. Eta hor txukun ikusten da Zierbena, hor begira aurreak, segidan jarraian dijoa, eta treneru horrela ikusten denean, merkante bat ezela ikusten denean, aurrea jarraian hori seinale ona izaten da. Hasi dira maniobra egiten. Atzo kable horrekin izan zuten gora bera. Motzetxo jarri, palka jarri ziotenean, eta ezin berdan bezala heldu aurrekalariak, Butxanek. 4:54. Eta Zabal, gaur ere Zabal. Bueno, lehen erreferentzia hori da. Baita ere, hau batxe frantzesekin atzo estropada bukatuta gero hitz egiten. Gaur estropada erreferentzirik gabe ia, erreferentzik gutxikin. Bestek zer egin duten, bai, baina aurrez daturik gabe. Atzo kortak esaten txegun estropada hasi aurretik, askotan hobea izaten dela hori. Erreferentziarik ez jakitea. Zeurea egiterako. Eta kitxo. Askotan kalterako izaten dela eta berak pinganiloa ere kendu ingo lukeela. Bueno, hemen da Portugalete. Xavier Rodríguez, patroi lanetan gaurko honetan. Eta Portugaleterentzat ere erantzunkizun handiko estropada gaurkoa. Ea. Eta aurrekalaria egurrezko arraunarekin, fibrazkoarekin ikusi dugu Zierbenakoa. Eta parean izango dira, 4:54 Portugaleterentzat ere. Bueno, kontutan hartu behar dugu atzo, segundu bateko tartea izan zela, biontzi hauen artean, eta, bueno, momentuz behintzat, oreka hori adirazten digu, kronometro. Halako estropadetan oso zaila izaten da lehenbiziko bi luzeetan segundoren bat ateratzeko, ikeragarrizkoa jo behar dira, treneru erdi bat ateratzeko bide dituzta, eta Ziabogak erabakigarriak izango dira gaurkoan, bukaeran guztiak segundu gutxiren barruan sartuko dira eta hor, nik usten dut, bueno, Amilibiaren treneru berriak eta gaurkoan eragina desentekoa izan dezakela. Izan dezake, bai noski, asmatu ezkeo. Hemen da Castro, 37 paladatan. Eta hasi dira hauek ere maniobra egiten. Hor numait hauek ere, segundutxoren bat bizkorrago agian. 4:53 Castrorentzat. Eta urrengoa, lehen maniobra egiten Pedreña izango da. Eta lehen aipatu duguna, Pedreñak gaur nahi eta nahi ez zerbait egin beharra du, gogor aritu beharra du. Teorian behintzat beste maila bateko kuadrilla badutelak. Kuadrilari erreparatuta, mutili eta begiratuta, nik uste dut Pedreña bigarren txandan aritzeko moduko taldea dela eta, bueno, playofferako postu horiek saiesteko elukela arazorik izan behar Pedreñak. Baina hemen jokatu egin behar dira estropadak. Zer diote ordezkariek zara, inguruan alduzu bateren bat? Laster batean harrapatuko dugu Castroko ordezkaria Antonio de Diego, ointxe adi ari da jarraitzen estropada, eta laster batean jarriko gara berarekin. Ederki, hemen da Pedreña, begira, denborarik askarrena. 4:15. Eta beti bezala, erlojupeko estropada hauetan tarte txikiak Ibon. Bai, batez ere lehenbiziko luze horretan tarte txikiak. Hor, leheno esan duguna, bigarren luzean eta hirugarrengoan, hor
tarte gutxiri da luzeetan, tostaren bat, bi tosta irekitzeko ikeragarrizkoa jo behar dira, 10 bat jo, mutilak gaitu eta segundutxuren bat iriko duzu. Eta Ziabogan, 3 edo 4 segundo galtzeko, ez da ezer behar. Bikote, esan bezala, Antonio de Diego Castroko ordezkariarekin gaude. Antonio, habéis marcado el mejor tiempo en esta primera Ziaboga. Sí, esperemos que sigamos así. Así tenemos el mejor día que ayer, ¿no? Esperemos que hoy demostremos un poquitín más que lo demostramos ayer. ¿Qué sensaciones os dejó la regata de ayer? Bueno, un poco pobre, ¿no? Pensamos que íbamos a hacer un poco más, pero la meteorología no nos ayudó y veremos a ver. ¿Y hoy remar en la ría os puede beneficiar? Bueno, yo espero que sí, ¿no? Hemos estado entrando un poco en la ría de Bilbao y eso, y esperemos que hoy demostremos un poco más. En general, ¿cómo ves a los equipos que conforman esta Liga San Miguel? Bueno, les veo mejor que el año pasado, ¿no? Este año veremos a ver, pero los equipos han reforzado mucho y ya veremos a ver. Gracias y suerte. Venga, gracias. Bueno, ea, hementxe datoz Zierbenako gizonak. Bertan dute jadanik baliza eta lan erditan nola moldatzen diren. Hor dira bizkaitarrak. 9:52 denbora Zierbenarentzat. Nik uste dut patroia estu samar sartu dela, Ziri samar, eta Ziaboga komeni da sartzerako trenerua, gehiago trabestuta sartzea. Treneruak 5. babor inguru horren pare horretan jo behar izaten du. Boia eta trabestuta sartu, gero azkarra ateratzen. 5 segundu. Portu eta Zierbena. Badirudi luze honetan Portugalete ari dela, Ari dela. Eta zentzu askorekin arraunean Portu ikusten da, proportzio egokia. Erne Castrorekin, erreferentzirik honenak Castro ari da markatzen orain. Bueno, ikus dezagun maniobra. Bederatzi eta 47 luze txukuna egin dute. Kronoak ez du gezurrik ez. 4 segundo Zierbenari. Hori pixka bada, luze batean, bigarren luzean oraindik jendea fresko ez dugu esango, baina bueno. Nahiko ondo doanean Zierbenari 4 segundo ateratzea, treneru terdi ateratzea esanguratsua da. Datua. Eta Erne, hor da datua, Castro Portugalete baino 4 segundo bizkorrago dator. Une honetan Castro Pedreñari 4, Porturi 5, Zierbenari 10. Denborarik onenak markatzen ari da Castro. Hau hori ez da aztertzen, arraunean, bikunean, Mikel. Santi bikunean, zenbat urte, zenbat arraun elkarte. Hor dira. 9:52 Castrorentzat. Eta iruditzen zait, Ziabogarik egokina ere, berak egin duela. Hor da la marinera. Etxaskotako arraulariak gaur elkarturik. Lan galanta, Jose Antonio Cuero, prestatzaile berriarentzat. Batez ere berak nahi duen arraunketa horretara egokitzeko lanak. Hemen jendea klubetik klubetara urtetan dantza handia ibiltzen du, eta urte batetan entrenatzaile batek arraunean luze egiteko esango dio, eta beste batek motxoseago egiteko. Castro eta Pedreñaren artean, gorrientzat da errenta momentuz, 4 segundo. Une honetan ez Zierbenak ez dakit ba, patxalaldia edo, Castro Zierbenari 13. GPS-ak ematen digun konparaketa dago. Hemen duzue, Sebe Ballesteros ontzia, izena mantendu dute, baina garai bateko Marina de Cudello trainerua da. Sebe Ballesteros izenarekin hauek erabilitakoa, San Pedro erosi baitu. Eta ikusten dugu ura gora doala, Mikel, eta alakoetan komeria Ziabogara leheno esan dugun bezala, trabestuta sartzea urak bota egiten duelako. Eta kanpoko Ziabogara ura gora nola doan, orduan, estuxeago sartu berko du patroiak. Bueno, lan erditan, parean Pedreña eta Portugalete 9:47, Castrok 9:42,
Zierbenak 9:40. Bikote, Bai. eta hemen gaude Carlos Gandoi Portugaleteko ordezkariarekin. Carlos, habéis empezado en la primera tanda, la marea está subiendo, quizás es algo en contra, ¿verdad? Sí, es muy dura este agua y bueno, ahí andamos un poquito, acoplándonos un poquito también a esta liga, es muy dura, y acoplándonos todo a todo, ¿no? A los rivales, a los campos de regatas, etcétera. Ayer fue el primer test, ¿cómo lo visteis? Bueno, pues un poquito flojo para lo que esperábamos, pero bueno, yo creo que iremos bastante a más, tenemos tiempo y regatas para hacerlo. ¿Cómo ves a los contrincantes de esta Liga San Miguel? Pues enormes, claro, esto es otra liga, esto es otra historia, pero bueno, yo creo que iremos poquito a poco subiendo puestos. Muy bien, muchas gracias. Venga, eskerrik asko. Carlos Agirreren hitzak izan dituzue, eta Erne Zierbenaren kronoa aztertzen ari gara. Castroke une honetan Pedreñari 6, Portugaleteri 7, Zierbenari 16 sufritzen ari dira Galipoak. Alaxe da, eta gainera jakin da, lehen bigarren ziogan, markatu, 10 segunduko galera izan dutela, atzo azkenekoak izan zirela, estropada aurretik ere, guztiek postu horretarako ematen zutela Zierbena, gogorra, orain batez ere, burua lan asko egiten du, erreferentziak izango dituzte, eta alakoetan treneruan joateak gogorra izaten da. Trenerua isilik doanean gogorra izaten da. Hementxe ditugu. Efectivamente, con Castro en este momento dominando la regata. Vamos a ver esa ventaja de 17 segundos con respecto de Zierbena. 15 minutu eta 9 segundo. Denborarik onena markatzen Castroari da, eta oso parekaturik Pedreña eta Portugalete. Ea hor, batipate azken dutze hortan, eta gaur ikusi beharko da, zein den gai mantentzeko, ezta? Portugaletek atzo, nola baitzateko, goitiberako estropada egin zuen, ikusi zen oso indartsu atera zirela, eta estropada amaitzea kosta egin zitzaien, ea gaurkoan. Eta gero esan dezagun, bueno, itxasotik erlojupekora, baldintzak aldatzen direnean, entrenatzaile askok arraunak eta aldatu egiten dituztela. Neurriak eta bar, espaita inolaz ere berdina, medioa oso ezberdina da. Hemen Portugalete, 14 eta 58. Ahí estamos con el tiempo también, en este caso para Portugalete. 10 segundo, bi hauen artean. 11 segundos a Zierbena, aunque ha de ser la marigrera de Castro la que según... Eta orain ura dator esan dugun bezala, eta alde neurrian estropada eremuaren erdikaldea bilatzen saiatuko dira. Horregatik da garrantzitsua ziaboga asko ematea, eta aldela erdialdetik ateratzea, gehiegi zabaldu gabe. Gero metro gehiago egin behar baitira, erdikalde hartzen. Bueno, Castroren denbora aztertu beharko da orain. GPS-a markatzen digun erreferentzia beti gorrien aldekoa da gaurko honetan. Portugaleteri 7 orain, Pedreñari 8, Zierbenari 19. Balantzatxo egin dute hor. Hor da la marinera. 14 eta 50. Balantza esan duzu, Mikel, eta ziaboga egoki emateko oso garrantzitsua izaten da, trenerua ohol bat bezala balantzarik egin gabe egotea. Trenerua balantzak azten baldin bada ziabogan, txarra balantza unea izaten da batez ere aurrekalariak arraun txikia sartzen duenean, baborrak, hankekoak eta kontrahankekoak. Ez baldin badaude, adi, treneruak estriborrera egiten du. Eta hor, baborrek lana oso garrantzitsua izan behar dute. Ziaboga ez dela batzuen lana bakarrik, baizik eta kuadrilla osoak egiten duela. Guztiena. Balantzakari baldin bada trenerua ez du berdan bezala giratzen atzeak. Bueno, Castro segundoak sartzen aurkariei, Pedreñari 8, Portugalete 8 bederatzira, hor dago burruka, bigarren posturako, Zierbenari orain 22, Ibon, asko. Tarte handitxoa, bai, nik uste dut Zierbenarentzat, gaurkoa ere gogorra joango dela, Bikote, hain justu ere,
Robertorekin gaude, Zierbenako ordezkariarekin, Roberto Alvarorekin. Roberto, estamos viendo que Zierbena está perdiendo bastante tiempo. ¿Cómo la estás viendo la regata de hoy? Pues sí, se han hecho 3 cambios de ayer a hoy. Ayer pues estábamos contentos con la regata que se hizo y hubo pues unos imponderables, quizás la climatología y luego pues algunas aguas que no salieron bien y tal. Y bueno, pues aquí que son aguas más duras y esto pues posiblemente se vea que las otras tripulaciones pues tienen pues igual más potencia que nosotros en aguas lisas y aguas duras. Pero bueno, nosotros tenemos que seguir peleando. Y además de ello, te iba a decir que la marea está subiendo, también influye. Sí, no, claro que influye y el resto de las tripulaciones que van después pues también se sientan beneficiadas respecto a esto. Pero bueno, son los imponderables de este deporte y tendremos que luchar contra ellas. Bueno, ¿se podrá decir entonces que este fin de semana no ha sido el mejor para Zierbena? Pues no, ha sido debutar en ACT y no hemos actuado bien, pero bueno, nosotros estamos ilusionados en seguir peleando y a ver lo que sucede en las siguientes regatas. Y además, Roberto, queda mucha temporada. Suerte. Sí, no, esto no ha hecho más que empezar. Vale. Oso garrantzitsua izango da Zierbenarentzat ondorengo 2 asteburutan egindakoa, ezta, Ibon? Bai, garaxe da, nik uste dut denboraldian ere zalantza asko izan dira, trenirua hartu aurretik. Bizkaiko Tranelia txapelketan 3. lekua lortu zuten, orduan animatu ziren pixkat, baina liga hasi aurretik zalantzan zeuden, eta orain, 2 estropada betan, azkeneko lekuan bukatu eta gero, nik uste dut frantsesek nahiko lan egin beharko duela mutilekin. Eta egingo du, noski, guztiz motibatuta daude, baina bere alde esan dezagun, garrantzitsua da uztailean ongi hastea. Bere traineruek normalean beti gorako denboraldiak egiten dituztela. Bueno, hementxe da Zierbena, lanak amaitu ditu, 20-0-3, gero bideo finixa pasata, zehaztuko dute denbora hori, baina Zierbenak txanda honetako azken postua izango du. Eta hor dator orain Portugalete, egurrean eta arraunean aritza ikustatzen Portugalete, palada ondo bukatuz, orain noski gora egingo dute, ritmoaletik eta sarrituko dute. Pedreñaren atzetik datoz, Castrok orain Pedreñari 9, Porturi 13. Azken txampan, Portugalete. 19 eta 59. 14 segundo Zierbenari, eta nik uste dut hori erlojupeko batean diferentzia handitsua dela. Bada. Hemen da txandako nagusia, Castroko La Marinera, Bikuñaren agindutara gaur. Posik izango da Jose Antonio Kuro prestatzailea, gaurko test honekin. Estropada horretik izan dugu berarekin egoteko aukera, urduri zegoen gogotik gizona, eta nik uste du gaurkoarekin lasaitu ederratuko duela. Asko balio du, gaurko txanda garaipenak Castroko gorrientza. Amaitu dute, 19 eta 14. Eta zalantzak uxatzeko egokia gaurko eguna. Begira, nolako posa, nolako hankekoa, patroia, erakusteko gogoa zuten gizon hauek. Alaxe da, eta iruditzen zait, azkeneko txampan igo ere, orain arte gehien, beraiek igo dutela, bizi sartu dira, paretik atzera helduz, eta bukera ona Castrok. Eta begira, Pedreña eta Portugaleteren artean, Pedreña bizkorrago, txandako 2. postua beraz Pedreñarentzat. Kantabrian gara Astilleroko uretan gaur, eta Castro eta Pedreña, Kantabriako 2 traineruak lehen txanda honetan, nagusi Bizkaitarren aurretik. Portugalete 3. txandan eta Zierbena 4. Eta berrogei paladan, Portugaleterekin borrokan dira, Portugaleteko 37 paladan bukatu du. Portugaleteren denbora jakingo dute abek, eta nolabait ere, haiei aurre hartu nahian ari dira.
19:45. Teknologiak ez du ez gezurrik ezaten. 4 segundo, eunenekoak orain aztertu egin behar dira, bideo finishia ere landuko da, eta geroxiago izango ditugu datu zehatzak, baina argi Garbi Castroren garaipena, 19:24, eta Pedreña 19:45koarekin bigarren, hirugarren Portugalete 19:49, Zierbenak gero, Castro izan da irabazlea, 19:34 eta 82 epaimaiko denborak dituzue, Pedreña bigarren, 10 segundora, Portugalete 14 hirugarren, Zierbena laugarren lehen txandan, 28 segundora. Eta orain bigarren txandan, lehenengo Astillero izango da, minutu bateko tartean gero, Zumaia, jarraian San Pedro eta txanda honetan, bigarren txandan azken ontzia, referentzien jabe izango dena, atzo 5. zelkatutako Urdaibai izango dugu. Eta pantailetara ekarriko dugun protagonista orain, Sergio Carrion da, arraunlaria, ospe handikoa, eta orain berriz ere Astillerorekin lanean ari dena. Pues para hoy intentar hacer lo que hemos hecho ayer, ¿no? Mantener la segunda tanda. Nuestro objetivo ahora mismo es estar en la segunda tanda y ayer lo conseguimos, pues hoy hacer más de lo mismo. Pues bueno, yo había dejado de remar unos años y la verdad es que he vuelto y sigue más competencia, equipos más igualados ahora y bueno, pues, todos ahí con el nervio y como siempre, no sé. Sasoiko eta alai gizona Sergio Carrion, Ibon Gaztañazpi, errekuperatutako gizona arraunarentzat, kirolarentzat. Alaxe da atzo aipatu genuen, egin duen lana. Urtetan egon da, mutila urtea hasi zenbait tokitan eta bukatu ezin ikan, denboraldia bukatu ezin ikan, eta atzo zan genuena. 114 kilo pixatzen zuen mutil honek, iazko urrian. Jon Salzamendik deitu, eta 104 abenduan, 104 kilo pixatzen zituen, eta 32 kilo galdu ditu, aurten. Egunero 5 orduko saioak egiten omen ditu. Klubean bintzat 5 ordu egoten da, eta posten gara nola ez, Sergio Carrionegatik eta zoriondu behar da. Bai bera eta bai Jon Salzamendi egindako lanarengatik. Bai noski. Bueno, hementxe dira prest denak. Epailen agindutara kokatuta. San Jose 14. trainerua. Mezua luze eginda Ugaitze Mendizabal patroia. Bloque. Tocando pelos. Eta erne dira. Bandera gorria goian da. Hasi da Jaun Andreok bigarren txanda. Osoa Astillero. Jon Salzamendik prestatutako taldea. Aldaketa bakarra, atzoko gunetik gaurkora. Atzogan arazoak eta ezin etorri Alberto Gonzálezek. Gaur hor da kontranketik lanean. Eta aldaketa txori Istriborren beraz. Eta hortik aurrera, aukera gutxiago ere bai orain. Demoraldi honetan kuadrilla ahuldu. Izan du garbi esan beharko dugu, ahulduagoa du Astillerok eta mugatuagoa. Eta aldaketa gutxiago, gaur gainera noski etxean zaleen aurrean, demoraldi hasiera honetan duten onena azaltzeko gogoarekin. Esan dezagun, Mikel, Astillerok Ismael Montes falta duela, gizon garrantzitsua, Europako txapelketa jokatzen ari dela, sub-23 jokatzen ari da, eta hemendik 2 hiruazetara etorriko da berriro, eta nik uste dut inkorporazio garrantzitsua izan daiteke. Hor dira Zumaiarrak, patroilanetan gaur Jokin Gijarro, 6 aldaketa guztira, 5 arraunlari eta patroia Xanti Zabaletak erabakitakoak. Mikel Etxeberria eta Unai Zalegi sartu dira Istriborren eta Ababorren, Josu Osa hanketik eta gero Adrian Nix eta Erik Mendizabal. Aiparra Lartzabal ere gaur aurrekalari lanetan. Oso egun hona izan zen atzokoa, Zumaiarrentzat. Lehen txandan eutsiz eta momentu batzutan txukun aritu ziren, eta sari handia jaso zuten. Puntu usta bikaina. Bikaina, nik uste dut gaurkoan lortuko balu Zumaiak Zierbenaren aurretik sartzea, aztebuka erabintzat egingo lukela. Eta Pedreña edo Portugi aurre hartu ezkero, zer esanik ez. Badaki Zabaletak uztailean
dela egin beharreko lana. Erakustaldia handia eman zuten, alde hortatik Zumaiarrek. Eta hemen da Libia trainerua. Que nosotros estamos ahí, Hor doaz, Fontan patroilanetan, eta Gabi Larrinaga prestatzaileak lau aldaketa egin ditu, gaur barruan Iker Aranburu, eta Joseba Zurmendi Istriborren, eta Baborren Inigo Loiz eta Jonander Martin sartu dira. Eta atxedena Julen Fernandez, Lander Larrauri, Iñaki Garmendia eta Aitor Altzarentzat. Lau aldaketa, eta oso estropada handia egin zuten atzo San Pedrotarrek, baldintza kaskarrenetan bigarren txanda. Azkar dabil, aurten Libia. Esan dezagun, atzo 12-13 minutuan, Hondarribiarekiko, bandera irabazi zuen traineruarekiko, 4 segundu galtzen zituela. Gero, 6. lekuan zailkatu zen, baino estrapada onenaren parekoa izan zen niretzako, eta gogo handia dut ikusteko gaur San Pedro zer egiten duen, Amilibiaren traineru berriarekin hauek. Hori da, ziabogetan eta ea nola moldatzen diren. Eta hemen da Urdaibai, badoaz Bermeotarrak, Etxabe prestatzaileak lau aldaketa egin ditu, Istriborren Biadero eta Biudez sartu ditu, eta Ababorren Astelarra eta Moises González, baina gero Costa Dantza ere galanta, eta besteak beste, aipagarria Toni Montenegro eta Fernando Orrua, bi hankekoak, titulartzat hartu behar ditugunak, gaur, kanpoan ditugula, Ibon, ordezkoen tosta. Dantza handi zamarra eta nik uste dut atzeko tostak eta aldatzen direnean, hankekoak, kontrahankekoak, hori arriskutsuagoa izaten dela, eta ez dakigu Juan Mari Etxabek noski probatuko zuen, entrenamentuetan eta bar, baina printzipioz arriskutsua dirudi atzeko laukotea aldatzen denean. Bueno, momentu San Pedrok segundutxo bateko errenta, Urdaibairi, baita ere Astillerori, hau hasi besterik ez da egin, baina hor da, lehenengo erreferentzitxo hasi da. Bueno, eta hemen San Jose 14garrena, balizaren bila. Hor, aurreko txandako irabazleak Castrok 4:53 denbora markatu du. Mira potente hacia aboga, bloque. 2 en 2, 20, ¡da! Y 2, ahora, 1, Huetz, Mendizabal, gaztea. 3, Erantzukizun handia du, demoraldi honetan. Karmak kaikura aldegin eta gero. Bai, eta, bueno, iaz desente aldatu zuen Garmarekin, batez ere itxasuetako estropean, aurten zea handia izango du, itxasuan eta lana handia izango du zeak, Ugaitzek, eta nik uste du jartzen ari den patroia dela, Ugaitz Mendizabal. Astillero, Castroren parean izango da, segundutxoren bat gehiago, 4:55 Astilleroren. Eta pentsatu, Pedreñak markatu duela denbora hori. Eta Zierbenak eta Portugaletek 4:54 markatu dutela. Orain ea, etortzerakoan, joan eta etorri egin behar da, horrelako estropadetan erreferentzi jatorrak hartzeko. Urak gora egin du eta bigarren txanda honetakoek, ur gehiago badute. Korronteak ez dirudi lehen baino indar gehiagorekin gora egiten duenik. Eta alde horretan korronteari dagokionez ez dirudi aldaketa handirik egon denik. Ura bai betetzen ari da ibaia, eta hori erabakigarriagoa izango da. Erreferentzietan orain, San Pedrok Zumaiari 2 segundo, Urdaibairi 3, Astillerori 4. Eta Zumaia estropada serioa egiten. Hor da, 4:50 Zumaiarren denbora. Argi Zumaiarekin, esanguratsua lehenbiziko luzio honetan, Castro hori 3 segundo ateratzea oso esanguratsua iruditzen zait. Leheno esan dugu eta Xantik badaki uztailean, bere liga uztailean dela. Hori da bere liga. Eta iazko esperientzia dauka. Oso ongi Zumaiarra. Y ubica a Zumaya por delante con 4:55 segundos de ventaja sobre Astillero. Denborarik onenak San Pedro ari da markatzen, baina segundu bat, 2 segundo Zumaiari, Ea orain, maniobra garaian eta errentatxoa lortzen duten, traineru berriarekin. Erlojupekoan oso garrantzitsua izaten da, lehenbiziko erreferentzia horretan. Segundo bakarra baldin bada ere, aurretik zoazenean horrek jendea auspotu egiten du, bisitu egiten du hor jendea. Hortxe,
Segundu erdi bat, 4:49. Con un segundo de ventaja sobre Zumaya. 4:49 para San Pedro. Eta luze bakarrean 6 segundo Astillero hori. Bai. Astillero... Bitraineru. Ez da ez nahi bezain dotore ibili hor. Urdaibai zertxo baita errekuperatzen orain, motorra berotzen. Ea, Ziabogan, Aran Berriren gizonek zen markatzen duten. Nola nahi ere, Zumaia eta San Pedro beti izaten dira, lehenbiziko luzean, bixi, zarri, ateratzen diren ontziak. Oazen, une batez, Bou Bizkaia ontzira, Bermeotarrekin. Zulaika! Baina kronoa ere bai, badoa. 4:53. Zumaiarren atzetik. Albiste ona Zumaiarrentzat. Paregabea gaina badakite aurreko txandako laurak baino denbora hobea egiten ari direla. Lehenbiziko Ziabogan entzuten dutenean mutilak Urdaibairen aurretik doazela, bueno. Hori baino mezu hobeagorik ez dago. Eta ez dute laugarren luzera itxoreango, igotzeko. Lankideok, Emilio Collantes Astilleroko ordezkaria daukagu hemen. Emilio, la regata de casa, ¿cómo se presenta? ¿Cómo la estás viendo? Bueno, pues está siendo muy dura. Últimamente parece ser que los anfitriones no triunfan mucho en casa y vamos a intentar luchar, a ver si mejoramos algún puesto. La regata de ayer, ¿contentos? Sí, yo creo que es para estar contentos, tal como se desarrolló. La segunda tanda, el temporal que se levantó, lo amainó. Y yo creo que la remontada que hicieron al final de la regata es para estar satisfechos del equipo. ¿Estáis contentos con la tanda que os ha tocado, bueno, con esta tanda en la que está subiendo el agua? Sí, bueno, en principio la peor tanda iba a ser la primera y vamos a ver si somos capaces de demostrar que tenemos un poco mejor el agua para mejorar puestos. Además, vosotros en la ría quizás os amoldáis mejor. Sí, bueno, en la ría hay muchos equipos que reman en ría, entonces, pero bueno, a ver si defendemos algo el pabellón en casa. Gracias. Muchas gracias. Cantabriaren arteko erronka ere bada beti. 9, Raúl. 10. Aurrekoari mezua, Ugaitzek, Kastrok 9:52 markatu du. Ea Ziaboga. Segunduren bate gehiago beharko du etxeko trainera. Ederra maniobra, begira atzea. 9:56. Azkar giratu dien atzeko txopak. Ederra maniobra. Aurrekoak ondo heltzen badio, atzeak txiba bezala egiten du. Hori komen izaten da. Patroiak ondo jarri, aurrekoari, harrek ondo kateatu, atzeak azkar bira dezan eta hankekoak eta kontrankikoak segituan arraunean azteko. Egira datu hau, Zumaia eta Astilleraren artean, Zumaiak 7 segundo Astillero hori. Telmo deun trainerua. Jokin Gijarroren agindutara gaur. Eta horten apenas aipatu du baino, atzera zein gutxi etzaten diren, Baina ontzia badabil. Horrek importado. Ontzia azkar dabil. 9:29. Zumaia. Hauek ere buelta azkarra, Irakora ari da, baina buelta azkarra eman dute. Gehiegi zabaldu gabe. San Pedro, referentzia ederra markatzen ari da. Urdaibairi segundu bat orain. Zumaiari 4, Astillerori 11. Estropada erdi honetan, azkarrena Libia. Gaur ez dugu ikusiko atzokoan bezala aurrekalaria, aldez alde, aldatuz. Hemen aurrekalari bakoitzak nahiago izaten du alde bat bestea baino, eta gaur ez dute lanik hortan. Segundu galera litzateke, hortan aritzen. Denbora galtzeko, ea, mugimentua hor, 9:33. Fontan, Mansuaren agindutara hor, maniobran.
Gabi Larrinaga bera, entrenatzailea, aurreko lanetan, ofizio asko dago, Iaz ere aurreko lanetan hasi zen, eta gero atzean bukatu zuen. Hankean bukatu zuen, aurten atzean, hankean, berme handia emango dien mutila dauka, Igor, Agirre Gomez Korta, Arina, ura ere, brankari ibilia askotan, eta nahi duenerako aukera dauka, Gabi, tostak trukatzeko. Hemen dator, Urdaibai. San Pedrorena da, erreferentzia lan erditan, 9:23. Hemen dator Urdaibai. Zaleak ere etorri dira eta entzuten ditugu. Bai, Urdaibai. Abestuz. 9:39 para Zumaya. Ahí está el tiempo para Urdaibai. 9:35. Bermeotarrentzat. El mejor registro Ea orain. en esta segunda tanda. Pero enseguida vamos a comparar también los tiempos de la primera. Kanpoan lau zituen San Pedro, Urdaibarekiko, bi handizkio barra. Segundu batera ibili dira, orain 3. Maniobra garaitik eta hobeto San Pedro. Atera da. Bai. 3 maniobra ostean Urdaibairi, 7 Zumaiari, 14 Astillerori. Astillero. Estio, eman buelta, Eta Zumaia, Zumaiari da estropada bikaina egitea. Dagoeneko 12-13 minutu pasa dira, eta horrez dago kasualitaterik. Horrez dago atzo bezala ize aldaketarik eta kale hoberik. Hor lana dago. Lankideok, Josu Zabalondo, Urdaibaiko presidentarekin gaude. Josu, hasiera batean gaurko estropada gogorra da, lana eskatzen duena, lan egiteak eskatzen duenak, baina ikusten ari garenaren arabera ondo zoazte, ondo doa, Urdaibai? Bueno, bai, hemen pentsatu txarra guzela, Santxa GPS ez da bilondu, 8 segundo dinotzu alderri bat, eta gero guzi du, segundo bat eta, segundo bi eskaz ezela, ez da txarto, zuk izan zu, gogorra dago, urgitzi dago eta oso gogorra da. Bentajatzu daukagu, lehenen urten denen baino, bentajatzu, bai, atze didatozenak, ondiogu, baino, hobiak baderi zen eta urgitziak badauen, bai holanda, errekako estropak hori arrazu edeki. Da zoritzarrez gero gizau dauz errekan. Horrezko txanatik kanpo gelitzea latza izan da. Bai, oso latza eta ganera gure erru bat edetzik. Bai, txaringo da ba. Ez dauka atzera bueltarik. Ez dauka. Azkanien guk atzo galdetutzagun zodiak ekundea esan da, bai. Abizetu txuen lehenengoko bandera amonestazio bat, eta bigarrena, ez dut kasurik egin, oin arte guri abizeten dozkun, delegatu eri, amonestazio bat daukazu, eta orduen abizeten zazu, urten. Neska izan dut ordala guri abizatzen, abiza orduko, bigarren bandera taratzola eta 3 segundo. Pena da, esango zu, urrengutan ez dizela gehiago pasa. Ez da gehiago pasatuko, ez. Gaurko estropadari daukionez, ze asmo, ze helburu, ze gogok? Gogoa da eurreko lauren arte zatze, baina ez da erreza esango, Ez da erreza esango, ze hemen esan zuten modun ura geroa gehiago dago, eta hori bentajatzu eta, baina aleginduko gara. Eskerrik asko eta sorte. Bale, eskerrik asko zuri. Astillerorentzat azken ziaboga, 15-0-5. Y prácticamente ya enfilado. Denbora keskatzeko modukoa, Keskatzeko Hirugarren denbora. luze honetan desente galdu du. Ez dakigu korronteak zer egin duen, akaso indar gehiagorekin datorren gora, eta horrek bere eragina igual izango zuen. 15-0-5 Astillerok. Eta erreferentziak astinduz orain San Pedro Urdaibairi segundo bat, Zumaiari 6, Astillerori 17. San Pedro beti nagusi txanda honetan. Hemen Telmo deun trainerua. 14 eta 52. Castrok 14 eta 50 markatu du. Albiste txarrak Pedreña Portugalete eta Zierbenarentzat. Azte buru bakarrean Zumaiak puntu mordozka bat jango balizkio, arerio bat joan egingo litzateke. Bai. Bueno, ea, San Pedroren maniobra aztertuko dugu orain, bien bitartean, hortxe dira, beste bi traineroak azken dutzean jadanik, eta hemen San Pedro Fontanen agindutara. Oso estropada serio egiten, asteburu oso txukuna egiten San Pedro tarrak. Ordoaz. Algo mayor es la distancia, aunque no demasiado, 4 segundos.
Arinaga Arrauna sartu taurrean 14:47. Eta Castrorekiko danak ari dira galtzen, Orain, hirugarren luze honetan denak ari dira galtzen, ea, oranzkoan zer gertatzen den. Hori da, joan eta etorri. Litekena da, Urak gora igotzeak erekin batera, korronteak indar hartzea, eta arunzkoan kalte gehiago izatea. Bueno, San Pedro eta Urdaibai. ¡Eso es! ¡Y eso entrar! ¡Más! ¡Y! ¡Vamos, Chila! ¡Y Lualay! ¡Ahí va! ¡Ahí vamos! ¡Sigue! ¡Sigue! Indarra handia duen tripulazioa dau. ¡Sigue! Potentzia handia. ¡Sigue ahora! Nik uste dut, Costa Cantabriako arraunlarik indartsuena hor dagoela, Alain Kolunga. Marka harrigarria egin hemen du ergometroan. Ez Kolunga bakarrik, Baita gehiago ere. 14:48. Bueno, estropada dago, bi hauen artean, San Pedro Urdaibai, Urdaibai San Pedro, Ibon. Txanda irabazteko hortxe dago burruka. Hori da, Urdaibai, noskero jakingo du pixkanaka tartetxoa ari zaiola gaten San Pedro hori, baina San Pedro ere 3 luzeetan aurretik izan eta eutsi nahiko dio. Bai, kontua da orain, maniobra ostean ez dala errentaren jabe San Pedro. Aurrekoan segundutxo batekin sartu eta 3 irten dira. Orain ordea parean. Parean dira, ea. Ea zer gertatzen dut, iruditzen zait, San Pedrok arraunketa gehiago sarrituko duela Urdaibai baino. Ea zer gertatzen dut. Lankideo, Jose Manuel Oiarbide San Pedroko ordezkariekin gaude hemen, ordezkarien gune honetan. Jose Manuel, sako lehia ikusten ari garen, San Pedro eta Urdaibairen artean. Bai, oso ikuste segundo berdinean datoztia eta oso borroka hundila da. Zer espero zue gaurko Maria gora doa, eta horrek kalte egin dezake? Bueno, Maria gora dijoala, azken ateatzen direntzako de baigonena izango da, baina ikusten nahi gana da, tanda batetik bestea Mariak asko influitugula. Nola torri dira gaur mutilak? Bueno, pozik etorri dira, atzo estropada oso nahi zuten, eta gara, hobetzen duten. A ber, zer pasatzen da gaur. Eta gainera Amilibaren traineru berriarekin. Ba, atzore berdinak ginatea ginean, urrik gelditako hobeto dela esaten dute, eta, geho ikusi behar, horrek ez du ez errezan nahi berria, geho resulta honak ematen ditu. Eskerrik asko, Jose Manuel. Bai, zuiri. Hemen da azken txampan, San Jose trainerua. Hemen da astillero. Amaitu dute, 19:47, Castro baino 12 gehiago deigarria datua. 19:47, Pedreña eta Portugaleteren artean, Pedreñak 19:44 markatu du. Etxean estropada eta 3 Kantabriaren artean motelena gaur. Alaxe da, aurre denboraldian ere segundu gutxinen buruan ibili dira 3, Eta momentuz Castro bikain lehia horretan. Bai. Hortxe, Zumaia. Hortxe. Bideo finisha. 19:34, momentuz eskuz hartutako denbora Zumaiaren aldekoa da. Estropada Zumaia gaur, Estropada eta azte burua. Lehenbiziko txandako 3 ontzi gutxien esatzean utzi ditu. Hemen datorre, makurtuta erabat Fontan. Urdaibai aurretik, 3 segundu sartu dizkio luze honetan San Pedro hori. Zumaiarentzat momentuz denborarik onena, 19:34 markatu du baita ere Castrok, baina euneneko batzuk bizkorrago Zumaiarrak. Bideo finisha aztertu aurretik. Hemen San Pedro dena ematen, denborarik onena markatuko dute, jakina. Bai, 19:27. 19:27 San Pedrorentzat. 42 palada mugatu dute. Eta hor dator Urdaibai.
Un patio más. Eso es. Patio bat gehiago. Nik uste dut oso esanguratsua. Larrinadak palada bat gehiago eskatuko zuen. Honek berriz patio bat gehiago eskatzen du. Zer dire kontuak? Hori da. Eta badaude batioak hemen, Bai, asko. Batzuk bai. Kontutan hartuz gainera, titularra direnak kekoak kanpoan direla. Hori da, eta kontrankekoak ere, Moises eta Borja. Baina, badira arraunlariak entrenatzaileentzat bikaina dira hauek tosta batetik bestera pasa eta txapa zelortegi adibidez, beti haundi, beti ondo, beti sendo. Estelarra ere bai, bestankekoa, baurrankekoa. 19:24 Urdaibairen denbora, erreferentzi berria beraz hementxe dago, ohorezko txandako ontzientzat. Urdaibaik 19:24, San Pedrok 19:27, gero Zumaia jadanik, Castro, Pedreña, Astillero, Portugal eta Zierbana atzetik utzi ditu, asteburu borobila Zumaiarrentzat. Bueno, berehala ohorezko txandan, San Juan, Kaiku, Tiran eta Hondarribia izango ditugu lehian. Hor duzuen behin-behineko zelkapena, erreferentzia Bermeotarre jarri dute, 19:24 denbora hori. Jokoan, San Miguel Ligako bigarren jardunaldiari dagokion puntu sorta, eta Astilleroko 14. bandera, baita Hewlett Packard sariare. Iragarkientzat tartetxoa, eta berehala gatoz ohorezko txanda zuei eskaintzeko. Ayuntamiento de Astillero Arranca. todos los tiempos, la clasificación en este momento estaría. Agur bero bat berriro, Kantabriatik, Astillero herrian gara, hortxe duzue, beraien kirol portutxoa. Erreferentzia Urdaibairena, 19:24, San Pedrok 19:27, Zumaia, momentu zirugarren, horrezko txandako lau handiak falta dira, baina bideo finish aztertu eta gero Zumaia Castroren aurretik Castro laugarren, Pedreña bosgarren eta Koska, hor 10 segundo, Zumaiak eta Castrok Pedreñari, Astillero 19:47, Portugaletek 19:49, Zierbenak 20:03. Eta berehala ohorezko txandan lehenengoz San Juan darrak izango ditugu, estropada oso ona egin zuten atzo, minutu bateko tartean gero Kaiku, Tiran eta Hondarribia, atzoko bandera irabazi zuen arraune elkartea. Eta momentuz Ibon Gaztañazbi aipagarria Urdaibai eta San Pedro bi estropada eginda jadanik, bat superpuertoko uretan, ez da itxaso zabalean, baina ur mugituetan, beste bat erlojupekoa, atera daiteke ondorio bat, txukun, esan daiteke, txukun, Zumaia maila apalagoan dabilen arraun elkartea, baina apalen artean oso duin, eta Castro, zalantza asko genituen, Castrori buruz, gaur ederki baita ere. Baina etzore, Castro, Gaugarren kale hortatik 10. zelkatu zen, eta ondo defendatu zen nik uste dut. Espero genuen mailatik bera Pedreña, Ibon? Pedreña bai, ni Pedreña bigarren txandan jartzen nuen, 7. 8. leku hortan, eta uste baino kaskarrago gaur, erlojupekoan, bueno, ustez beraientzat onena den terrenoan. Bai, Astillero, asko oldu den arraun elkartea, diru gora bera direla eta ez direla, eta igo berriak, Zierbena eta Portugalete, atzo bezala, momentuz, azkena Zierbena, azkena aurrekoa Portugalete, ez da ez oso asteburu ona igo berrientzat. Beti esaten da koska dagoela. K-ligatik, RC-ligatik, San Migueligara, koska eta koska handi xamarra. Koska handi xamarra, eta batez ere Zierbenarena, portu ikusten dugun moduan, bueno, Astillerokiko 2 segundu galduta, Pedreñarekiko 5 galduta, baina hortxe, borrokan, pelean, Zierbena berriz, gaur, Portugaletek 14 segundu atera dizkio, 11. 12. erlojupekoan, 14 segundo, asteburu bakarra, 2 estropada bakarri, baina Galipo entzat nik uste dut, lehen esan dugu, kezkagarria dela, asteburu honetan gertatzen ari dena. Bueno, berehala izango ditugu ohorezko txandan arraune
elkartetako ordezkariak azken beroketa egin eta pronto, eta guk protagonista bat ekarriko dugu pantailetara hain zuzen. Joseba Amunarriz, Hondarribiarren patroia, atzo berak hartu zituen elastikoak, baita bandera ere, eta estropada aurretik hauexek Joseba Amunarrizek Euskal Telebistari esandakoak. Bueno, estropa guztia bezala, gure eguneko eman, saiatu gure tandan aldeen maiena hona ematea, eta zein daki gaur berriz, igual berriz hor aurren ibiltzea. Saia hongo da, jakinda Kaiku eta San Juan eta Tirane maila handiak aletela, eta bueno, guzeretuko gara aldeen azkarren ibiltzea. Bueno, nik uste ondo ez, ibaien ibiltzen den itxasoen ibiltzen da, osea, gure arraunketakin ez dago asko diferentziarik, eta bueno, saiatu esan dizun beza gure eguneko eman eta aldeen azkarren ibiltzea. Bueno, itxasoan dabilena, Ibaian ere badabil. Hor utzi digu titular bat. Eta uste dut, Joseba Amunarriz buruz, bera dela, arraunlari bakarra 2003tik estropada guztiak jokatu dituena San Miguel Ligan, ACT Ligan sortu zenetik. Bai. Eta lan fina egiten gainera beti. Patroia handia. Bai, ekindako patroia da, eskotan erakutsi dugu bai Ibaian eta bai itxasoan. Honenen pareko patroia dela, aitzakiarik gabekoa. Bueno, lanerako pronto orain San Juan darrak, patroi lanetan Endika Perez, gero Kaiku izango dugu, jarraian Tiran eta Hondarribia sailkapen buru denez, azkena. Bai, badoaz! Hor dira San Juan darrak. Egurrean, hasierako txampan. Bizi, irtera. Zazpi aldaketa egin ditu Joseba Fernandezek. 6 arraunlari eta patroia. Zalea da, beti du gustoko mutil guztiei estropadak eman, fresko mantendu, gaur Istriborren, Antxon Sistiaga, espaldatik hankeko lanera ekarri du, baita ere horre Iban Berdugo, Aitor Mendizabal veteranoa, Iker Martín, Jon Carrillo, Oiedana Barrura. Eta ababorren, David Rodríguez, Aitor Ugarte sartu dira, patroia ere aldatu du, esan bezala, atzo Gaztainaga aritu baitzen, eta aldaketa asko, baina estropada handia eginda atzokoan San Juan darrak, eta orain Kaiku lanerako prest, eta Kaikuri dagokionez albistea hor dela, debuta egiten Jon Arrokero patroi lanetan. Eta Jose Luis Kortak, atzo esan zigun, berbada 8 aldaketa ingo ditut, baita egin ere. Eta hori, etzela posi joango etxera atzo, Jose Luis, baina 7 arraunlari eta patroia aldatu ditu. Salbaino, barruan da, hankeko lanetan Istriborren, Camacho, Jentza Zubiri, Iker Pascual, hau eia titulartza eta ditezken gizonak, eta ababorren Carlos Rodríguez, gaur ere titular postuan hor, Diego Hermo, eta Beñat Astelarra ere barruan, aldaketa asko egin ditu Jose Luis Kortak. Ibon. Aldaketa asko, eta nik uste dut datua dela eta Kaikuren alde hitz egiten duena. Gaur Kaikuk 11 arraunlari propio daramatzala Bizkaitarran, eta, bueno, kontua da zerbait aldatzen ari den seinale. Eta garai batean etorri ziren arraunlariak, Errazti eta konpainia. Denboraren poderioz. Ez hori bakarrik bestelakoak ere badira, denetari. Hemen Tiran. Zer esango dugu Tirani buruz? Atzo erakustaldi handia egin zuten Zierbenan azken luzean. Eta entenatzaileak aldaketa asko baita ere, 7 arraunlari. Jose Carlos Meno, Istriborren hanketik, ontzi erdian Barreiro sartu du, espaldan Lago, beste bandan, ababorren, Jesus Iban Fernandez, beste urte batzutan asko aritutakoa da, Esteban Paz, Adrian Meira, eta aurrekalaria Christopher González, atxedena gaur Dani Rua, veteranoarentzat. Hor da Tiran. Zantza handi zamarra gaur, postuetan eta tosta asko aldatu ditu, eta Tirani buru izan ezagun iaz, estropada denboraldi harrigarri egin zuela, beti gorakoa, bukaerakoa izan zen oso ona. Aurten badirudi, hasi iaz baino hobeto egin direla.
Hemen Hondarribia. Hondarribian aldaketa gutxi, 3 aldaketa. Orbainan Osbera, entrenatzailea gaur ordezkoen tostan kanpoan. Fernando Valentziaga, barruan da. Estreineko saioa du berdez jantzirik San Miguel Ligan. Eta Gorka Bertiz itzuli da. Hor dira beraz, Bertiztarrak. Diak barruan. Eta Gonzalo Carrion, aurreko lanak egiten. Arraunari oso sendoa, konfiantzazko gizona. Prestatzailearentzat eta Hondarribian broma gutxi. Azte garaipena lortu eta gaur ere ez dira oso urruti ibiliko. Uste aurten Hondarribian nobedadea horixe dela. Aldaketak egiteko oso kuadrilla sendoa daukala, esaterako Valentziaga bat, Bertiz bat, Carrion bat, sartzea beste 3 mutili atxeden emanez, horrelako liga batean, aurten uste dut joko gehiago izango duela Mikelek. Hemen da San Juan. Gogoratu, erreferentzi ikonena aurreko bitxandetan San Pedrok markatu duela lehen Ziabogan, 4:49 denbora. Eta hemen dato. Hortxe dira San Juan darrak. Ea, nola moldatzen diren, Ziaboga garaian ere. 10 eskatu die, 10 eskatu die, endikak, eta halako egunetan, askotan hobea izaten da. Ziabogan jotzea, Ziabogan sartu horretik jotzea, luzean jotzea baino. Abiadura handiarekin sartzeko Ziabogara. 4:53 San Juan darrentzat. Ea lan erditan, erreferentzia nolakoa ditugu. 4:53. Momentuz Kaikuari da denborarik onena markatzen. Hondarribiri segundu bat, San Juani ere bat, Tiran 5 segundu galduta. Tripulazio harinagoa, Tiranek. Hauen amaiera, hauen estropa amaiera egin ikusita, itxaron egin beharko dugu. Hobe isilik egotea. Hemen dira, Jose Luis Kortak prestatutako mutilak. Zerbait erakutsi nahi izango dute ba. Txapelduna dira, digan. Bai, monjerekin ere egun garago izan eta atzokoarekin ez zegoen oso konforme. Baina posik baita ere. Beitu ze kuadrilla, Beitu zemat aldaketa ingo ditugun da beitu ze kuadrilla dugu. Orain arte izan ez duena, aukera oso zabala. Jokorak aukera oso zabala ortengo kuadrillarekin. 4:51, San Juan baino 2 segundu bizkorrago. San Pedrok 4:49 markatu du. Bueno, zerbait ari gara ikusten, Kaikuk San Juani 2, Hondarribiri 2-3, Tirani 7. Azkar Kaiku. Eta Tiran segundu asko galduta, 7 segundo, 4 minutuan galtzea. Bai. Garri samarra egiten zait. Entzuten erritmo hon hartuko agian edo. Hemen da Tiran. Moainako Arraun elkartea. Bide batez esan dezagun, martxan dela Galiziako Liga. Eta atzo, txapelak lortu zuen Sanxenxioko banderari zegokion lehen jardunaldia. Ligako lehen puntuak banatu ziren eta txapela lehenengoz, Kabo, 2., 3. Meira, 4. Amegrobe. Igaz Amegrobek ligako estropada dendenak irabazi zituen. Oraingo hontan, helburu hori behintzat, joan zaie Kareletik. Urte harrigarri egin zuen, Igaz Amegrobek, eta ez da zer gertatu zaien, baina aldaketa handi zamarra lehenbiziko postutik 4. gora. Begira denbora, Tiran, 4:49. Keska izango du jadanik. Dani Perez entrenatzailea, hori ikusita. Eta Hondarribia, Alizaren bila. Kaikuk San Juani 2, Hondarribiri 4, Tirani 9. Sufritu beharra dagor, eutxi beharra. Bai, eta hori da, lehenbiziko luzean ez dakit edo ez dela Kaikuari da ikeragarria egiten. San Pedrorekin eta referentzia hartuta ez dirudi, baina lehenbiziko luzean Hondarribiari 5, Tirani 10 segundu ateratzea. Diferentzia handi iruditzen zait. 4:56.
Bueno, joan eta etorri, Ibon, lan erditan erreferentzik garbiagoak, Ikuslei esan behar diegu denborak zaintzeko bai, baina galbaetik pasata. Hori da. Bigarren txandan iruditu zaigu, bueno, pixkat aldatzen ari zela, korronte gehiago egon zitekeela, denborak ikusita, hemendik antzematen ez delako korronte gehiago dagoena, eta hirugarrengoan ere, bueno, badiru dio horrelako zerbait, gertatu daitekeela. Badato San Juan Darre. Eta bien bitartean, Xabier Arraraz San Juaneko presidente lanetan dabilen lagunarekin gaude. Konta iguzu atzo horrezko txanda horretan sartu zineten, espero altzen duten? Bueno, egia sorpresa egin dut zala, Gehien bat gaina sartu geha Urdaibairi 3 segundo horiek kendu dizkiotelako. Baina, bueno, konten egindako lanakin, zen, bueno, helburua zan aldan hurbilen egon aurretik, eta, bueno, nik uste lortu guneula helburu hori. Horrezko txanda honetan lehiatzen ari diren oilar hauek, hauen artean zeinek emate dizu beldur gehien? Hombre, beldurrak denak, bino norengoz, bida San Pedro markatzen ari da denbora honena. Badakigu bukaeren Urdaibaiek egin dula, baina, bueno, oilar asko daude, eta ea guk ere bai oien artean gauden. Ja, eskerrik asko. Bai, zuei. Hemen dira San Juan Darrak, lan erditan San Pedrok 9:23, eta Zabal, San Pedrok 9:13, San Juanek 9:22. Ea orain irteran. 9:22. Zer esan nahi du honek? Ba, honek esan nahi du Kaikuren erreferentzia dela, hemen urrezko erreferentzia. Gaurko horrezko txanda honetan momentuz Kaiku San Juan baino 3 segundu bizkorrago dabil. Hondarribiari 7, Tirani 11. Eta San Juan San Pedrorekiko han beheran 2 segundu nekezago zen, eta orain barruraka 5 segundu jandizkio. Mariaren gora berak oso garrantzitsua dira hor. Bueno, hemen dator Bizkaitara trainerua. Erantzukizuna patroi gaztearen ere bai, Bai galanta, eta horra atentzioa eman dit Oskar Gomezek aurrekalariak ez du palada bakar bat galdu arraun egiten. Ziaboga gaina egon arte, arraunean jarraitu du, buelta eman eta sartu du. Oso arraunari estimatua Jose Luis Guztarentzat. Bai. Eta gainera Jose Luisek beti eskatzen du hori, Palada bat galdu, ez da inolaz ere, entrenatzaile guztiek jakina, baina batzuk konfiantza faltagatik edo lehenago hasten dira, ez? Bueno, ba, hor da Kaikuren erreferentzi hori, 9:27, eunenekoak baztertuta, San Juani 4 segundu, San Pedrori 5, Urdaibairi 7 lan erditan. Bueno, Tiran. ¡Arriba para la boya! Aldaketa asko egin ditu. 13 segundu, Kaiku Tirani. Nioen Mikel aldaketa asko egin duela, eta gainera tosta aldaketa ondia, dantza ondia treneruan. Bueno, atzo altxorra lortu zuten, bigarren postua, 11 puntu. Galiziatik ona etorri eta mutilen bat estropadari gabe lagatzea ere, gogorra ez, Ibon, zure entrenatzaile ikuspegi horrekin, hori ulertuko duzu ondo. Bai, hor burua uste handietako bat hori izaten da. Ea nola, taldea nola eraman mutil guztiak pozik edukitzea ez da erreza izaten, baina alden neurrian mantendu egin behar da taldeko oreka, giroa eta abar. Eta noski mutil guztiei, estropadari guztiei aukera emateak horrek asko laguntzen du. Bueno, Hondarribi, hemen dato Zubipetik orain eta Joseko Zubipe horretan 9 segundu, lan erditan 3 traineruko errenta, Haze aldaketa, atzoko egunetik gaurkora. Berdeen arteko lehia dago hor, baina gaur berde iluna. Hobeto dabil. Hemen Hondarribia. Ederatzi eta 28. Bosgarren denbora momentuz. Kaiku, San Juan, San Pedro, Urdaibai, Hondarribia, Zumaia 6. Tiranen aurretik Zumaia. Gero Castro, Astillero, Portu, Pedreña eta Zierben. Lan erditan
4 segunduko abantailarekin Kaiku. Eta orain, Kaiku San Juani 5, Hondarribiri 11, Tirani 16. San Juani 5, Hondarribiri 11. Maniobra ostean, itxura ona ari da hartzen hau bizkaitarrarentzat, Bai, oso ona. Lan erditako denborak eta hau bai da erreferentzi garbi eta jatorra, Gainera, erreferentzia jaingo dituzte beti dioguna Kaikukoek, 4 segundo aurretik, beste txandakoek baino denbora hobea egiten ari dira. Begira orain, Kaiku San Juani 6, Hondarribiri 12, Tirani 15. Gainera, hor ofizio handiko arraunlaria daude. Itxura ona du honek, Kaikurentzat. Bain justu ere, Kaikuko ordezkari Pedro Maria Bandorekin gaudeme. Konta iguzu, lan erditan denborarik onena markatu du Kaikuk, pozik? Bueno, postiko nudu da, ez da, atzotik ona 8 aldaketa eginta osten, eta, bueno, badirudi atzo baino apitxoet, atzo bigarren luzian nahiko txarritzen, lehenengo eta laugarrena nahiko ondo, baina bat oso txapo egin du eta nahiko geresti bai egin. Aldaketa asko bai gaur egin ditu Kortak? Bai, 6 arroli, 7 arroli eta patroia 8. Eta, bi lehenengo estropadik egin duen, bat da patroia, Jon Largaro beratxokoa eta beste David Kepatxo. Amaika propio? Bai, hori da. Urdaibaren denbora hobetuko duzuela, uste duzue? Hortxe gabiz, guk referentzia hortxe gabiz kontatuan josliaz eta euro badakite nola dozen, eta, hortxe ondio estropada, laurde bat faltan da, eta ia mantetzen dugaren zantxe hori. Eskerrik asko eta sorte hori. Pasaitarren arteko lehi ere hortxe, zorrotza. 14 eta 45 San Juanek, San Pedrok 14 eta 47. Baina orain etortzeko nik uste dut, giro hobea izango dula San Juanek lehen San Pedro baina. Normalean behintzat tarte hori zabaldu ingo du eta Pasaiako bientzat asteburua ona. Oso ona. Orain arte urte osoan zehar erakutsi dute lana ondo egiten ari direla eta nik biak 3, 4, 5 aurrenekon artean jotzen ditut eta edozein garaitan gerra emateko eta norbait deskuidatzen den garaian inorrez harrituko San Juan edo San Pedro. Bigarren txandatik ustekabean bandera bat eramateko, bai, seguru. Kaiku, 14 eta 29. Referentzia hor da. San Juani, maniobra ostean ere 6, Hondarribiri 14, Tirani 17, Hondarribi sufritzen ari da, Ibon? Bai, denbora askotxo galduta. Gertatzen dira alakoak ere, estropada ona egin, urrengo egunan etorri, konfiantza handiarekin eta gauzak behar dan bezala ateratzez. Nola nahi ere niri iruditzen zait konfiantza ematen duen taldea dela eta gaurkoa Hondarribitarrentzat eluke kezkagarria behar da. Ibon, eta erlojupeko estropada izan da, nire ustez behintzat, tartea handiak, diferentzi handi xamarrak. Bai, hori da normalean eta batez ere denboraldi hasieran guztiak iaz 20 segunduren buruan sartzen ziren eta gaur ez da halakori gertatuko, ez da gutxiagorik ere. Eta txanda berean ere, esate baterako lehenbizikoan Castro eta Zierbenaren artean, tarte handia bigarrengoan ere, Urdaibai eta Astileroen artean, alde handiak eta baita oraingoan ere. Horta Tiran, 15, Borobilak. Pedreñaren denbora, Portugaleteren hartzetik ere izan dira aldaketak eta orain etorri, nola moldatzen diren. Dena den bukaera ona izaten du beti Tiranek eta Tirani alakoak ere ikusi izan dizkiogu asteburu berdinean, estropada bikain bat eta aurrengo egunean 9., 10. edo 11. lekuan. Nik uste dut Tiranek goran egoteko ligaren bukaeran erregulartasun hori landu beharko lukela edo hori falta zaiola liga 2., 3. ollarrekin bukatzeko. Hemen ama Guadalupekoa, atzoko garaileak Hondarribiarrak. Eta gaur Gontzalo Carrion kablearekin, Normalean kable gabe aritzen den mutila da.
eta bueno, horrek segurtasun emango dio, ematen dira aurrekalariei, eta baita honi ere. 14:57. Beraz, Ziaboga denak egin eta gero, Kaikuk, errenta ederra San Juani 6, orain 7 ere igo da, azken luzean, Hondarribiri 17, Tirani 22, azken luzean hauek, eta Kaiku buruan, San Juan bigarren, San Pedro hirugarren denbora, Urdaibaik laugarrena, badakizue gero Urdaibaik bere txanda irabazi duela, eta ikusiko dugu, nola amaitzen duten. Hondarribi behar bada gaur sailkapen erdian, aurrera Saraganda. Frantziz González Etxabarrirekin gaude, Hondarribiako ordezkaria. Konta iguzu nola ikusten ari zaren gaurko estropada. Aldeak nabarmena dira oso, ezta? Bai, bueno, ikusten dugu, estropada gogorra dela, ibaietako estropada, urgu txikin, eta bueno, ikusten da hemen gauzak ez badituzu oso ondo egiten, atzera pauso handiak ematen direla, ez? Landabe, hirugarren txanda honetan ur asko izan duzue, besteek ez bezala. Bueno, beste baino pixkatxo bat gehiago bai, baina korrienteak ere uste dut gehiago daola baintxe. Espero duzue gaurko? Bueno, hor gaude, ez, taula erdian, 7. 8. postuan, bueno, bakigu, esan dugu bezala ez baditugu gauzak txukun egiten, pues, postuak atzera joaten dira, berdintasun ikaragarria dago, eta hori da. Eskerrik asko, Frantziz. San Juan darrek, ederki amaitu dute, 19 eta 18, San Juan darren lana kontutan hartzeko modukoa, estropada ona, hasi eta bukatu. Estropada bikaina. Asteburua osotasunean ikusita, Joseba Fernández pozik joango da etxera. Oso pozik. Sailkapenean, sorte pixatekin, bigarren lekuan bukatuko dute San Migueliga. Bai. Eta hemen Kaiku, Kaikuk, bandera eta lidertza. Hortxe da, Kaiku! 19 eta 10. Errekorra izango da gainera? Berria, 19 eta 15 zen. Halaxe da. 19 eta 10 Kaikuk, marka ere bai. Hori. 2010ean jarri zuen marka urde. Estropada handia Kaikuk, 19 eta 10. Hemen dator Tiran. Lau luze eta iruzi aboga, 19 eta 10. Bai, marka harri-garria. Demora da, Bai. Eta, zan ezagun normalean errekorrak, itxaz berarekin eta izaten dira. Eta gaur, marea erdian egin da, jokatu da estropada, Hemen dator Tiran. Ahora. 20 paradas. Listo. Landa, ahora. Hola. Azken aleginan hor, egurrean Galiziarrak. 4. Badakite segundutxo pare bat irabazita, agian punturen bat hor dagoela tartean eta eman beharra dago. Burua makurtu gabe. Ondo kontatuak izango dituzte, zubitik, helmugara geratzen diren paladak. 3, 4, 5, 6, 7, 19 eta 31 Tiranentzat. Behin-behineko sailkapenean San Pedroren atzetik begira Tiran eta Zumaiaren artean 3 segundu besterik ez. Zumaia Castro biek egin dutelako 19 eta 14. Eta hemen dator Hondarribia. Eunenekoak. Hor dator Hondarribia. Uste dut Amunarriz gezurretan harrapatu dugula, Bueno. Halakoak oso ohikoak izaten dira. Ezan egin behar. Nola baitere mutilak animatu egin behar, eta gezurretan hasi behar patroiak. Hor da. Azken metrotan Hondarribia. Bai, 19 eta 26. Bueno. Urdaibaik 19 eta 24, San Pedro 19 eta 27. Bueno. Etzen gezurretan ari, Ongi ari zen. Gugen biltzan gaizki. Hemen erreferentzi sorta honekin, bera ongi ari zen.
datu zehatza eman di arraunlariei, eta Jaun Andreok egun ederra Kaikurentzat, garaipena, bandera, marka berria ere bai, atzo 3, gaur lehena, eta Jaun Andreok lider sendoa, 22 puntu Kaikuk, San Juanek 20, Hondarribik seguruenik 18 eta 17 izan daitezke Urdaibai eta San Pedro, berehala errepasatuko dugu datu sorta guzti hori, baina azkar eman dio buelta atzokoari Jose Luis Kortaren kuadrillak eta delegatua, Kaikutarren delegatua Abando jauna, Sara Gandara lankidearekin dugu, aurrera. Hemen, zain daukagu, justu ere, Pedro Mari, pozik, ongo zarete? Hombre, bai, poste moduko da, ez da. Hainbeste aldaketa egin osten, eta badirudi gaur asmatu dugula. 8 aldaketako ondo etorri da. Eta batez ere horre 2 mutilen debutta hori zorionak eman bardako batez ere. Bandera eta lidertza? Bai, bueno, apitxoete gaur sorpresin da, atzo hain ondo bizienen Tiran eta Hondarribi gaur guratzen, bantaila nahiko politxe izan da, ez da, bueno, aldaketak eta, bueno, eure bere segurantzen aldaketak asko egin dabez, baina guk igual gaur atzo baino atzo nahiko motel eta gaur ez dakit askoz bizkorrak ez dakit. Pedro Mari, eta gainera bandera eta lidertzaz gain, probako marka ere hautsi duzue, 2010koa zen marka hori, Urdaibaik zuen, 19 eta 24koa zen. Bai, bueno, hori baldintzak esan behar, egia da gaur baldintzak oso honek izan dira. Guk batez ere azkenengo txanda, Mariaia gorantza egoan eta aixegia ez dau. Eta, bueno, bai, zorion duen berdeko motili ez da, baina ala eta osuiz, beleten dena da lidergo hartzea, eta, bueno, hor puntan lehenengo laurak egoten eta kontrario kortxe bertan ja, asko zobe hau. Pedro Mari, zorionak eta ondo ospatu. Bale, eskerrik asko. Bueno, demorak aztertzen, azkenean Hondarribik 19 eta 26ko horrekin gaurko 4. postua, sailkapen nagusian 2. da, puntu bakarreko errentarekin Kaiku, Kaikuko 22 izango ditu, Hondarribiko 21, San Juaneko 20, gero Urdaibai eta Tiran 18rekin, eta San Pedro 15ekin. Orain bai datu honak, eta sailkapena hementxe duzue gaurkoa. Kaikuk San Juani 7 segundo, Urdaibairi 13, Hondarribiri 16, Hondarribi eta San Pedroren artean 100-ekoak, baina Joseba Munarrizek esan bezala, 100-ekoak San Pedrorekin eta azkenean postua jandiote. Tiran 6, Zumaia 7, gero Castro, Pedreña, Astillero, Portugalete eta Zierbena. Hau da gaurkoari dagokion sailkapena eta 2 jardunalditako puntua kontutan hartuta, Kaikuk 22, 2. Hondarribia 21ekin, San Juanek 20, Urdaibairentzat 18, Tiranek 18, gero San Pedro, Zumaia, Castro, Pedreña, Astillero, Portugalete eta Zierbena. Eta bekaldeko burrukari begira, Zierbenak 2 puntu, Portugaletek 4, Astillero, Pedreña eta Castro 8rekin, eta Zumaia 12rekin, hori altxorra. Zumaiarrek asteburu hontan lortutako. Eta Zierbena zuluan, 12 eta dagoeneko 10 6 puntura dauka, eta esan bezala lanak izango ditu Patxi frantzesek. Eta Kaikuren alde esan dezagun, pronostikoa gehienen ahotan Kaiku eta Urdaibai jotzen genituen guztio favorito postu horietan aritzeko, eta pronostikoa bete egin duela, eta Bizkaitarrek demostratu egin dute guztio pentsatzen genuena. Bueno, protagonista gehiago izango ditu orain, berehala bandera hartuko du gainera Jon Arrokerok, berarentzat egun handia izango da, debutaren eguna, Ibon, puntu sorta ere hortxe, Garma eta Arrokerorentzat zailkapenean 4, gaur Fontanek eraman ditu 3, Arrokerok 2 eta Endika Perezek 1. Eta orokorrean, Kaikuko 2 patroientzat, Garma eta Arrokerorentzat 4, Fontanek 3, Amunarrizek 3, eta Alvarez eta Endika Perez puntu banarekin. Eta gaur saria Arrokero gaztearentzat ez hasteko modukoa izango da. Berritxun jaiotako
patroia. Ez du bere alakoan aztuko. Ez dago gehi oskatzerik debut egunean. Bandera, errekorra, lidertza, dena. Eta esan nahi nuke, Mikel, asteburu bakarra jokatuta, baina badirudi, treneru Gipuzkoarrak, goraka datzozela edo, San Juan eta San Pedro ondo, Hondarribia ere, begira, bigarren tokian zelkatu da liga zira honetan, Zumaiak 7. eta badirudi, oraindik goizotxo izan daiteke, baina azken urteetako joera hori, geratu dela, ez dugu izango orain aldatzen hasi denik, baina badirudi, hor dagoela, asteburu bat baino ez da pasa, baina 4 Gipuzkoarrak bikain. Eta Zumaiako Luis Mari Goikotxerekin gaude hemen. Luis Mari, pozik gaurko estropadarekin 7. tokian? Oso pozigan, nik uste mutil gazteugin oso lan hona iten egela, eta haber holaxe segitzen deun. Gazteek euren maila ematen ari dira gazteak? Bai, atzo bi debutatu zuen da gaur beste batek, eta nik uste hori zorarreia dela. Gazteo jegola gora jo eta estropago egitea, hori da, pozik gotekoa. Alden nabarmenak izan dira gaurkoan, ez da? Gu hor bat gaude 3-4 gain izan barrian, kaikuna, hori ikusi jazan. Baina nik genuen uste ondarroia gaur gogotik osolo pentsatzen baina gauza gola dira eta ura da eta uretan gauza raro asko gertatzea. Aurreneko 2 estropadak jokatuta, ze balantza egiten duzu? Zialo positiboa, hobe iztu izatigan, eta 2 honetan biletan 7. inditu, gaur 5 aldaketa inditu, eta alare berdin, da hori da, no da más erdeaz. Bale, Luis Mari, mila esker, eta ondo ospatu. Bai, eskerrik asko zuei. Pozik, Zumaiarrak, eta pozik Kaikutarrak! Arrauna gora! Atzokoaren ostean, erakustaldian mandute gaurko honetan zestaokoek. Estropada benetan dotorea. Eta aldaketa asko, Jose Luis Kortak baina asmatu du. Eta ze diferentzia, Etxera azte osorako horrela joan, bandera bat irabazita, edo atzoko sentsazioarekin geratu. Ez da berdina izaten larun batean irabazi edo igandean irabazi. Edo ez izaten da iganderako guztea, beste sensazioa bat uzten du, beste gorputzaldi bat uzten du. Ordua, Arrokero Gaztea, Jon Arrokero Madariaga. ¡Vamos, primero! Atroi Gaztea. Hori poza hori, irifarrearekin. Arrobiko mutila. Kide guztien txantxak eta aguantatu behar orain, eta beste arraunlari batzuk ere badira hor, Posik izango dira, Camacho besteak beste, Diego Ermo ere, lengo urtean gutxi aritutako gizona. Kuadrilaren zate egun ona gaurkoa. Camatxok, esan dezagun lehenbiziko estropada zuela San Miguel ligan, eta hau da beste debutaria, Arrokero eta Camatxok. Eta aztelarrarentzat eta bentsat ere oso garrantzitsua hasieratik ikustea, entrenatzaileak beraiekin kontatzen duela, eta gainera horrelako markak egin ditzakela beraiekin ere. Orantxe, bandera, Zestaoko gizonentzat. Horari dira, sariak biltzen, Usta ederra, eta Carlos Cortina Astileroko alkatea tartean delarik orain momentu berezia Zestaokoentzat. Txapela, Garagardo botila handia. Oso likatsua, por cierto, Garagardoa. Trenerua zikin egin dauzten du, eta bihar trenerua barrutik garbitu beharko dute. Zailo gehiagik gustatuko hori, hortari. Seguro. Baina, izu. Gustura izango da. Bai. Hartuko duke. Azte buru edo lan hori, Bueno. Festarako dira hauek, Festarako. Ara, Gazteak. Eskola berria ekarri digu, ospatzerako garaian, Ibon. Kultura falta izango da. Eta orain bandera. Hor da beraz, bandera.
Astilleroko 14. bandera. Hor da, Kaikurentzat. Kaiku da lider berria, esan dugu. 22 puntu Kaikuk, Hondarribik 21, San Juanek 20, 18 Urdaibai eta Tiranentzat, San Pedro 15, Zumaiak 12. Eta Kaikuren inguruan beste kontutxo bat ere aipatu nahi nuke. Legia estriborrankean gaur eraman duten gizona Leandro Salbaño. Lehen Kaikun aritua da, orduan horretik jokatzen zuen. Aurten Astilleron hasi zuen denboraldia. Herri honetan. Eta udaberrian Astilleroko gora berak direla eta berriz ere Kaikurako bidea hartu zuen eta begira. Beste aldean, estriborrean eta hanketik. Kasu honetan, Benito San Martinen kaltetan. Hor da Jose Luis Korta bera ere ontzitxoan. Bi hankeko pare eder ditu aurten, Jose Luisek. Favorrean Carlos Rodríguez eta Miguel Ángel Ruiz. Eta estriborrean Benito San Martin eta Salbaño. Arraunakora, berriro. Hau da Garanjaren irudia. Kaikuren garaipena. Jon Arrokero patroik astea. Hor da horiz jantzita. Erakustaldi eman du gaur. Erlojupeko lehian. Sestaoko kuadrillak. Estropada bikaina, estropada borobila. Eta hauxe da Garanjaren irudia, gaurko estropada haundiaren ostean. Eta Ibon Gaztañazzi urrengo asteburuan Portugaleten larunbatean gero Euskolabelaria saria zarautzen Galiziara joan aurretik, hortxe da teste garrantzitsua eta batzuek izango dute aukera pixkatxo bat gauzak zuzentzeko, baina asteburu honi dagokionez badugu balantze on bat Kaikurentzat, Hondarribik ere atzo bandera irabazi zuen, biak goi-goian ditugu, zelkapenean Pasaitarrak ere dotore, Urdaibai ere hor borrokan, dotorean, gauza batzuk ikusi ditugu, bai goikaldetik eta baita bekaldetik. Gauza argitzen hasi dira, batetik, esango nuke pronostikoetako bat bete egin dela, eta Kaikuk, iazko irabazleak, ez ezagunaztu, pronostikoa bete eta lidertzan bukatuko duela asteburua. Urdaibai ere, bere mailan, ez dugu esango gaizki aritu denik, aldaketa deixente asko, etxeko mutilak sartuz eta bar, eta horrezko txandan bukatu du. Pasaitarrak ere, biak aipatu nahi nituzke, bai San Pedro eta bai, batez ere, San Juan bigarren lekuan amaitu du, astebukaera hau, bateletan eta treneletan urte paregabea egin dute, eta nik uste du izan bezala, bi horiek edozein garaitan ikusiko ditugula, ikusi ditzakegula, banderaren bat edo beste astintzen. Eta behetik, Portugalete 11garren, momentuz ikusi egin beharko da, zin da... Bi egunetan azken aurrekoa. Aizperroren taldeak ea ze garapen izaten duen urtean zehar, eta Zierbenarentzat, Galipuentzat, asteburu kezkagarria. Eta Kantabrian gaudenez, Kantabriarrei buruzko balorazio txiki bat, 6. postutik atzera, 3, eta behar bada Pedreña espero genuen mailatik urrutitxo, ez? Hori da, 3reinik balorazio bat edo 3 egin beharko banu, Castrori desente, nik uste 3retan sendoena bere izan dela, gaur asko erakutsi du, gaur denbora ere ona egin du, Astillero txukun, duin, defendituz, urte gogorra izan dute, badakigu zer gertatu diren, gaur ere enteratu gara kontuei buruz, eta hor daude, eta nik uste dut, mailari mantentzeko gaur zerbait erakutsi duela. Eta uste baino kaskarrago, niretzat, Pedreña. Bigarren txanda hortan jotzen nuenik, 7., 8. eta begira, lehenbiziko astebukaera bukatu, eta lehenbiziko txandan dago. Eta azken balorazioa Galiziarrei buruz. Atzo tiran oso ondo, gaur Erlojupeko lehian ez dute asmatu. Ez dute asmatu eta esan dezakegu, sorpresarik ez tiranekin. Atzo estropada bukaera harrigarri bat, denok txorauta geratzen den horietakoa, eta gaur, igandean, ez du atzoko mailarik eman. Hori iaz ere, askotan gertatu zen, eta tiranei buru izan dezagun, treneru irregular bat dela, baino edozein garaitan, sorpresaren bat ere, eman dezakeela, eta beti gora joaten den talde bat dela.
Bueno, Sara Gandara ere agurtuko dugu. Sara Gandara ordezkarien inguruan izan da, protagonisten hitzak zuei pantailara ekartzeko. Zure azken balorazioa Armaila horretatik, Sara? Bueno, Armaila erabat utxik dago, logikoa denez ordezkariak jundira euren mutilak soriontzera, eta ikusten duzuenez, estropada bukatuta eguzkia ateatzen hasi da pixkanaka. Zuek ondo esan bezala, arraunketa ikuskizunak ez daukatenik eta datorren aste bukaeran ikusiko dugu elkar, bien bitartean gogoratu, bihar, ETV-kan saio berezia eskainiko dugula, eta asteburuak emandakoa bertan errepasatzeko aukera izango dugu. Hori da, berehala, erreportaiak lantzen izango gara arratsalde honetan bihar ETV-kan, 10:00 duzu hitzordua, K-ligari buruzko saioak gero, 11:00. Ibon, indarrak hartu eta datorren astean Portugalete eta Zarautzen jarraituko du. Hau hasi besterik ez da egin, ez da? Hasi da festa, arraun zirkoa. Eta gustora gaude, ze arraio. Arrauntzaleak era, honek bizi gaitu, eta mendik aurrera martxa, mendik aurrera. Baita arraunlariak ere, hainbeste entrenamendu eta hainbeste alegin eta hainbeste madarikazio, orain gutxienez lehia, ez? Alaxe da, eta beti kexak aritzen gera, beti hasi gera honetan dau eta bestea, baina azkenean honek bizi gaitu eta hau jarraitu beharko dugu. Ederki, besterik gabe lantalde osoaren izenean eskerrak, egun ona pasa eta hurrengo asteburu arte. Adio.